Arratsaldeon, Elgoibartarrok. Gaurkoan, Arnaldo Askatu herri ekimenaren izena eta izana azaltzera gatozkizue. Beste zer baino lehen, argi lagan nahi genuke ekimen honetan parte hartzen dugunok era edo modu pertsonalean gatozela. Hau da, hemen onin gaudenok ez dugu inolako alderdi, elkarte edo instituziorik ordezkatzen. Bi dira batez ere, gure erkidea den Arnaldoren askatasuna eskatzeko arrazoiak. Alde batetik, ez da samurra etxeko bat espetxean izatea. Eta are gutxiago, hau funtsezko justifikaziorik gabe, itxukeriaren edo estrategia kalkulatuaren ondorio denean. Beraz, Elgoibarko plaza honetatik, gure elkartasuna eta babesa adierazi eta besarkada bat eman nahi diegu Arnaldori, berari eta haren etxeko Lori, Asentzio, Marijuli, Odei eta Garaziri. Une gogorrak pasatzen ari zarete, baina zuengandik hurbil daude. Beste alde batetik, Elgoibartik haratago joan da, ezinbestekoa dugu azken bolada honetan Euskal Herrian gertatu diren aldaketa eta mugimenduei erreparatzea. Altsasuko eta Bruxelasko adierazpenak, alderdi abertzalen arteko harremanak eta abar. Egoera honetara iristeko premiazkoa izan da Arnaldoren lana. Eta etorkizunean eman beharreko pausoetan ere, gure ustez, funtsezkoa izango da haren aportazioa. Hauxe da, hain zuzen ere, Arnaldoren askatasuna eskatzeko bigarren arrazoia. Eskara inosoak eta badakigu ez dugula askatasun hori gobernuaren kalkulo politikoak medio guk nahi bezain azkar lortuko. Baina plaza honetatik asko zurrutiago joango ez dan babesa izan da ere, ahal dugun apurtxoa egin nahi genuke bakearen ate. Gainera, Elgoibartar guztiok ere gonbidatzen zaituztegu Arnaldo Askatu plataformak prestatuko dituen ekitzetan parte hartzena. Azkenik, ez ditugu ahaztu nahi herriko gainontzeko presoak. Besarkaderik beroena haientzat eta haien senidentzat. Arnaldo Askatu, politika askatu herri plataforma. Elgoibarren 2010ko maiatzaren 15.